Agotalago zer lehenago haiten zen, sortzigun ingen zen, zeria, frantziza zeuten, arkatxon, entzun zen. Arkatxon enbarranka ungo ginen, goizeko egiten. Auxilio patoen egarrez, barkue jote hona da, bago, estribor ni horrek ordintzek izan. Aldo bat egin bestaldeak barkue, negarrez datzen da. Harako baten, sargentu bat bildokue, salto iban. Zetik, eskina jote bazan da, tierra. Rau, guk hor danak ugasuelitze errekan otzan duen zeuen orduen ugerrezek izenik. Rau, urten gendun, da beste batzuk zerien sektizenak, ugerrezek izenak, txikotiaz atarantzun. Da gero, basuen, baso mortuen, bentzaizu sortzigarren egunin, ezken gizien nungon zen be, ala Espainian, ala Frantzizan. Da, pausua eta aurrea eta bi atzea egiten dugu zela, horretzen. Bildurrez, basu, onta pinue itzarak, gora, behera, eta... Harako maten, suerte ginen pistatxo bat, forestala zan, pinue hundizetu zan, lehenmentzet, da... Neska bat bizikletan, neka ikusi baina hainbestak dana buzti eta ekiotan zarata eta bata egon zan, tenteko atuen, tenteko atuen zerien egon zan, huelga ero jaleuek, lehenago igule goten ziren jaleuek, eta frantzesa martxauiko bat Baragona, eta harek frantzez zeo zerrak izan da, ziotzan frantzez, zelan ginen espainolak eta segin, eta, kalmok zan, neskioik zauzkon segida atorla bera, bere nebiei armozo egiten dela eta bueltan. Araitxe, erungatu zen, zer bat, etxe forestal bat, zuen, ara erregular ogiz eta dana erute esan ara errepartiuteko, ara zertu euskun, Tako barrakatu zen, tritura ubierran. Handik telefoneo horrek eta ogiz jaten neakab eta horreko ogiz zerien. Ara berta, da gero 12 kilometro lehenengo koherrizi. Hamatik urbinan letxe gontzan. Pinozku zen pertsero hibi, karo gomazko txengakar da zeien, kapazana, esana, han gainen zentuko zen. Herri txikitxo bat, egin urtiti ez da, herri zen dana enteretu zen segida, telefonea hori nien, zer pasta zen, momentuen deuzien, erraziko gatu zen, etxien, herri guztien manifestazio malitxe. Ameko dirupe balizo izio eskun, orde.